Literaturak askatasuna ematen du norberaren desioak, ilusioak eta fobiak azaltzeko, edertzeko, edo fikzioaren bidez asmatzeko. Baina errealitatea egoskorra denean, nola egin izkin edo zein kalekantoitan zelatan duzun patuari? Xavier Ugarteren azaletik eta hitzetik kontatu du Lander Garro idazle oreretarrak zoriarekiko izan duen harremana. Ezkutatu den edo ez, beste kontu bat da. Lander, nolako harremana duzu liburu honetako pertsonaia nagusiarekin, Xavier Ugarterekin? Bueno, Xavier Ugarte da nire alter egoa. Eta egia esan, nik alter egoaren teknika edo generoa beti erabili izan dut. Nire idazle kutxunenek ere hori egin izan dute. Bereziki Jon Fante, dala nire idazle kutxunetako bat. Eta bai, Xavier Ugarte da nire alter egoa, baina horrek ez besan nahi ni naizenik, baizik eta bueno, nire baitatik abiatzen den artefakto, eraikuntza literario bat. Eta esango nuke Xavier Ugarte dela ba, asko maite dudan eta era berean buruhauste handiak eragiten dizkian pertsonaia. Lander, zergatik da garrantzizkoa zure bizitzan Oreretako kale hau? Bueno, nire ama hementxe bizi izan zen, etxe horretan, Orgoian, Kontrarioa izeneko novelan kontatzen nuen dituen hemengo pasaizuak. Gero gainera nire familiak hemengo taberna hau eduki zuen, Paraiso taberna, eta gainera ba hemen dago Gaspar bueno, hemen zegoen, Gaspar taberna, agertzen zana, nik uste nire liburu guztietan agertzen dela momenturen batean Gaspar taberna. Bereziki esango nuke Kontrarioan agertu zala, baina liburu guztietan eta Feizen ere agertzen da. Hor pasa izan genituen gure nerabetzaroko momentu asko eta asko, hor eduki izan genituen gure sexu harremanak, hor drogatu izan ginen, mozkortu ginen, xakean aritu ginen, konspiatu genuen politikoki, irakurri genituen liburuak, idatzi genituen poemak, osea, denetik egin genuen taberna horretan. Konta iguzu zure txikitako oroitzapen bat. Ba, begira, kontatuko dizut, guk etxean ez genukan telefonorik, eta orduan lagunek eta etxea deitu behar gintuztenean, deitzen zioten bizilagunari. Eta gure bizilagunak zaukan 51-23-24 telefonoa. 943 gabe, garaia hartan. Eta orduan, nobetek deitzen zigunean, behar atatzen zen etxetik, etotzen zen gurera, deitzen zigun txirrina, eta esaten zigun, ez dakit nor, Lander telefonora, zonago deitzen bere etxera, sartzen zen bere etxera, hartzen den telefonoa hitz egiteko ba, lagunarekin edo dena erakoarekin. Eta da oso oroitzapen kutxuna, bizilaguna hor dagoelako, ez? Auzoa, ez? Auzoaren ideia hori, ez? Elkar babestu eta laguntzen duen personaje hori, ez dara zure familiakoa, baina zure familiakoa balitz bezen garrantzia handia daukana, eta behar bada gaur egun ez dagoena, bizkak galeran dagoen figura bat edo, ez? Ez dakit nola den, nik endaian sentitzen dudana da bizilaguna dela itzaki arroz bat. Eta bueno, uste den zait oroitzea gure auzoa nola zen. Garai hartako ume hori, mutiko hori, zerekin amesten zuen? Bo, ni mutikotan amesten nuen txirrindularia izan eta Frantziako turra irabaztearekin. Hori zen nera metxa. Bai, ez nuen bete. Ibil nintzen biziletan, nire semea giltzen da orain biziletan, talde batean, eta ezer, hori zen nera metxa. Gero, bueno, gero egia da oso gaztetan bisitatu genuela Arnaga Museoa, han bizi izan zen idazle oso ospetsu bat, idatzi zuena Ziranoren historia,
Eta nire gogoratzen dut, bere idazmaia ikusi nuen egun horretan bertan erabaki nuela idazlea izan nahi nuela. Osa, bere idazle maia ikusi, bere idazmaia ikusi eta egurra ukitu eta pentsatzea hor egon zela idazlea bere testuak idazten. Horrek sortu zian zirrarak eraman ninduen ofizio hau mitifikatzera edo. Argazkilaria ere bazara, eta hain justu eleberri honetako argazkia zeurea da, eta zeuk erabaki duzu sortzea. Bai, bixatik justu da, ze, kao, ni argazkia egiten hasi nintzen oso goiz, ba, ama bostutekin hasi nintzen argazkiak egiten, errebelatzen, eta prozesu kimiko guztian ni egiten hasi nintzen oso gaztetan. Eta ni beti biltzen nintzen ere kamara, argazki kamara ekin, zela praktika markako kamara bat, eta toki guztietara eramaten nuen, eta urte hortan, kuarriakoa joginen okilegi baserrira, goizu eta taiatzun artean dagoen baserri batera. Zoran, nik egin dituen argazki guztiak, karretu horretakoak, salgu eta hau. Ze horretan, ni agertzen naiz. Beraz, beste norbaitek egin bari izan zuen. Eta ni izan nintzen zuzendari artistikoa. Nik esan nuen, bueno, jarriko gara horrela, eta horrela nik hartuko dute Borjan, eran aia hartuko du gainean, eta zuen batera argazkia hortik. Zuzendaritza artistikoa nire gain egon zan. Argazkia berez, nik ez nuen egin, eta nire nahia bizkiak zigorrek esaten du berak egin zuela. Ez dakit berak egin zuen, baina behar bada, berea da. Seigneur, quand je dis vous, as-tu? Bai. Abut de Zuflan filmatu zen lehen aldiz elkarrizketa bat kamera pertsonaien atzean ipinita esan du Tomasek. Baten batek baldak izergatik. Xavier Ugarte liburu honetako pertsonaia, Bartzelona iristen denean hasten da eleberria, zinema gintza ikastera dijoa, herritik hiri haundira, joan da ara edo ies egin du. Ba, galdera hona da, ze joaten garenean noraino egiten dugu ies, ez? Behar bada, takitez, bizitzan olako aldaketak egiten ditugunean, ze komponente da mugitzeagatik eta edo ies egitea, ez? Xabiren kasuan, nik uste ies egitea komponente handia dela, eguneko handia dela, joate hortan. Bai, bauka gogoa mundu berri bat deskubritzeko eta mundu berri horretan gauzak egiteko, mundu berri horretan behar bada bere burua bilatzeko, baina nera berean bauka premia bat uzten duen mundua atzean uzteko, eta uzten duen mundu horretako hainbat personajea atzean uzteko. Baina Bartzelonara iritsi berritan motxila lapurtu egiten diote, eta salaketa jarri behar du poliziaren aurrean. Hori da. Hor niretzako estena, hasierako estena horretan dagoena da, nola esaten da, liburuan gertatuko denaren zera bat, ez? Zeren eta hiriak hasieratik esaten dio, zure asmoa bali mazen ies egitea jakizu, ez? Kafisen poema hartan esaten zen bezala, ez? Hirira bali mazatuz, arazoak zurekin ekarriko dituzula. Eta bere ala gainera, poliziaren aurrera joan behar izatea salaketa jartzea horrek ere, badauka zer ikusia gero liburuan etorriko den horrekin, ez? Berak nahi du Euskal Herria eta Euskal Herriko gatazka politikoa nahi du atzean utzi, eta nahi du distantzia fisiko bat sortu horrekiko, baina ja, liburu hasieratik ja, abisatzen da hori ez dela erresa izango. Gero egia da, behar bada, irakurlak hori irakurtzen duenan ez duela irakurketa hori egiten, ez da? Derrigor, ez? Eta bina amaiera iritsita, aurrera itzulita, azaltzen direla elementu horiek, argiago, baina bai, hor dago. Esan duzun bezala, eleberria irakurriala, irakurlea konturatuko da, ze eragina izan duen Xabierren bizitzan gatazkak, eta aurzarotik ezagutu izan duelako, eta baita galere, eta hori azaldu zenuen eleberri honen aurreko den gerra txikian. Bai, bai aurreko liburu honetan, eta liburu honetan, dagoen gogo eta handienetako bat da noraino jaiotzea toki zehaz batean, herri zehaz batean, eta familia zehaz batean nola markatzen zituen bizitza guztian. Nik senditzen dut, nik 46 urtea dauzkat, eta senditzen dut, ez duela nire burua ere iki, neuk.
nire nortasunaren eta nire bizitzaren parte handi handi bat emana etorri zaidala, ez? Orduan, bai Gerra Txikian eta bai Faith noveletan kontatzen dudana, edo aletzen dudana da hori nola gertatzen da, edo ze mekanismo ematen diren bizitzan nor bere patuari lotua egon dadin, ez? Gerra Txikian aurra askoz ere biktimagoa da, askoz ere errugabeagoa da, dena etorrita ezinbestan etortzen zailako aurrari, eta Faith novelan behar bada berrikuntza edo interesgarriagoa dena da, nola, bueno, badago nola itere gure baitan ideia tatxeriano hori, ez da, meritokraziaren ideia, ez? Gure eskuetan dagoela zer egingo dugun gure bizitzarekin, ez? Eta Faithek kontatzen duena da, ez dela horren beste horrela. Bai, egin ditzakegu gauzak. Eta ezin dugu esan patua hor dagoenez, hoberena dela besoa gurutzatuta gelditzea etxean, ez? Horatik Xabi bada Bartzelonara. Baina bueno, noraino gara aske, ez? Noraino izango gara libre erabakiak hartzeko bizitzan, ez? Kaixo, nik gaur Maialen eta Xanti lagun artean liburu aurkezten dut. Bertan emozioak laguntzen ditu eta laguna laguntzeko dostela. Eta historioa okurritu zitzaidan jaietan, beti aurrak beldur asko daukatela buruondiei, erraldoiei, eta orduan hori okurritu zitzaigun liburua sortzea. Eta azkenean hemen dago liburua. Eskerrik asko. Eta aipatu ditugun bi giro edo bi errealitate hauekin, Bartzelonara joatea artea ikastera, zinemagintza ikastera, edo ezagutu izan duen gatazkaren giro horrek, oso ondo biltzen dira liburuaren izenburuaren esanaiarekin, ez? Fedea, feid, edo elemento kimikoa bestetik, edo zinema. Ba, nezako artea, ez da, literatura, edo argazkira ditza, edo zinema. Liburu ondan importantea dira oso kontrapunto ona direlako errealitatearekiko, ez? Zinema areto batean sartzen garenean, ez? Dozkagunean 8 urte eta sartzen garenean areto batean, ikusten dugunean Indiana Jones, ikusten dugunean Superman, sartzen gara burbuia batean non dena posible den. Ez? Eta fikzioak erakusten diguna bizitzan da hori. Da, dena posible dela, ez? Ze ez da posible bizitzan, ez? Eta horrek baduka efekto, ez da egit, ez? Lasaigarri bat, ez? Gugan. Sartzen gara zinemanean murgiltzen gara liburu batean eta ez egit, ez? Besteen bizitzak observatzen ditugu, ulertzen ditugu, baina besteen bizitzak dira, eta... Eta niretzako arteak beti izan du hori, beti izan da babes bat. Beti izan da, bueno, beste mundu paralelo bat, ez? Eta orduan, Xabi Ugarteren bizitzan oso importantea da errealitatea oso gordin agertzen zaiolako, ez? Eta fedearen ideiak bai badoka zer ikusia horrekin, ez? Ze azkenean fedea eta fikzioa niretzako oso lotuta dauden ideia dira, ez? Fedea zer da, ez balin bada fikzio bat, ez? Zer da fede kristau bat, ez balin bada fikzio handi baten errepresentazioa, ez? Eta bueno, izenbura horri dator, badaude arrazoi gehiago liburuaren barruan, eta gainera, niri beldur pixka ematen zian baita ere, zen nire oso ateoa naiz. Eta holako izenburu bat, kontrasankorra da, ez? Nire bezalako norbaitekin, baina, bueno, gero liburua irakurritan ikustet ulertzen dela, eta salbu gelditzen naizela ideia hortaz. Oain daukat erreferentzi bat, filosofa frantses batena, Barbara Stiegler. Eta irakurri behar dut eta agian hori itzuliko nuke. Los autonautas de la cosmopista, Julio Cortázar eta Carol Dunlopena, iruditzen zait, bizitza erreala eta literaturaren arteko uztarketa bikaina dela, bidai baten inguruan sortutakoa eta performance hutsa dela. Jordi Sirrey Fabraren Kafka eta Panpina bidaiaria. Nik duela 3 urte irakurri nuen Juan Cruz Higuera Bidek egindako itzulpena,
Beasaingo irakurle taldean antolatu genuen makro tertulia baterako hautatu genuen liburua, eta sekulako arrakasta izan zuen gaztetxoen, gazten eta helduen artean, beraz gazte naiz heldu edonori gomendatuko nioke, besarkatzeko liburua dela esango nuke. Eta zuri zergatik idatzi dizu nire Panpinak? Panpinen postari naizelako, erantzun zion begirik kliskatu gabe. Xabierrek eleberrian esaten du ezote dagoen bere bizitza hala edo nola lotuta poliziari. Bai, azkenean zapalduaren, zapalduaren bizitza ezinbestean poliziai lotuta dago, ez? Polizia gura bezalako herri batean ez da bat ere, ez? Delituari lotutako polizia bat, administratiboa, erakunde bat non joaten zaren lapurtu zaituzelako salaketa bat jartzea, ez? Erakunde zuri plano garden bat. Polizia da erakunde bat, erramienta politiko gisa erabiltzen dena sistematikoki. Eta tokatzen bali bat zaizu, poliziaren parean egotea, egon zaitez seguro, izango duzula luzez, eta izango duzula modu nekaezin batean atzean bere presentziarekin, ez? Batzuetan distantzia oso laburrean, da beste batzuetan pixkatu urrutiago, hain beti hor. Eta bueno, nik hori badakit, zoritxarrez zer dan, eta gogoan aukan, nik uste liburu hau badala, nola baitere kontu kitatze bat indar polizialekin. Nik uste nire literatura oso kutsatuta dagoela, ez da, indar polizialen presentziagatik. Eta bada nolait ere gai bat ni fastinatzen, niluratzen eta beldurtzen dagoena. Eta era berean giro horretatik atera nahi hori lehen esan dezun bezala, ez? Zinema ikasi nahi du, esaten du berak bere hitzetan zinema dela gehien molatzen diona, eta literatura. Bai, hori azkenean fantasiara ies egin nahi duzu, ez? Tokatzen zaizunean horrelako gertakari traumatikoak pairatzea, zure desiorik handiena da fantasiaren mundura salto egitea, ez da? Bago, Woody Allenen pelikula non personajea sartzen den pantailan, ez? Eta zerbait horrela da, ez? Azkenean fikzioan sartzea hori da, ez? Pantailan sartzea, nahiz eta izan epe jakin batean, ez? Eta bai, Xabik bera dauka inuzentzia puntu bat, eta pentsatzen du sormenak, bizitza artistiko eta bohemio bat, ez? Picasso eta Duchamp eta hoben antza eukitzeak libratuko diola errealitatearen gordinaz. Eta saiatzen da patuari izkin egiten, baina behin eta berriz jartzen zaizkio bidean dela polizia edo IES-ean dabiltzan lagunak edo autobus bat izu eman zioten gazteaiek. Edo epaileak, edo, ez? Dai. Errealitatea behin eta berriz agertzen zaio esateko bizitza, ez? Gatazka politiko baten, testuinguru sozial politikoan, askoz ere komplikatuago dela, eta batez ere bizitzak zuretzako dauzkala gauza asko pentsatuta, ez, alde zaurretik. Eta hori da, nobelaren alde, ez da egitez, motorra edo ardatza edo, ez, noraino etorzen zarenean mundu honetara bizitzak esaten duen, bueno, zuretzako daukagu menu bat, eta orduan, bueno, zu pentsatuko duzu menu hortaz aparte badaudela gauza batzuk eta behar bada gauza batzuk egongo dira, baina menua izango da hau. Eta horretako zerikusia, ez dauka zerikusia bakarrik gatazka politikoarekin, dauka zerikusia arrazarekin, ez? Ez da berdina jaiotza txuri edo beltz, dauka zerikusia generoarekin, ez? Azken urte hauetan ondo ikuste eta ikasten ari garen bezala feminismoari esker, eta dauka zerikusia aberrigintzarekin, ez? Jaio balin batzea herrialde libre eta soberano batean, edo jaio balin batzea herrialde ukatu eta zabaldu batean, ez? Horrelako testu inguru batean, ukiko duzu menu bat asko zeren mugatuago, eta ezingo duzu ies egin.
denbora asko joan da eta egoera aldatu eginda. Zer ikusten duzu egun zure inguruan, gai honi buruz? Bueno, ikusten detena da, ez da egitez, nire minek daukatela orban itxura handiagoa. Hori sentitzen dut, ez? Eta behar bada, banaizela gai begiratzeko iraganari beste, ez da egiten, beste argitasun batekin, beste distantzia batekin. Nik liburu hau idaztean negar pixka bat egin dut. Gerra txikia da zinuenean, negar gehiago egin nuen. Eta ez da egiten, nire baitan badago, ez? Badago gertakari traumatiko gutxitako, ez da egiten, ubera bat, arrasto bat, pixu bat daukana, nire nortasunan hor txiriko hartuta dagoena, baina sentitzen dut ez da egit, ez, ba, urrutiago daudela. Baina ez da sentitzen ez da benik hor. Hor daude, min horiek. Hain guzti, jendartean ere badagoela min hori, ez? Ba, kasu honetan, Elizabeth Benaventen Un cuento perfecto liburua esango nuke. Gehien bat, ba, bueno, historia aurra dijoan bezala zuk aukeratzezulako nola nahezun jutia liburua edo nuna nahezun bukatzea edo bukaera. Orduan, iruditzen zaitelako musikai lotuta egon leikela, ze azkenen zu musika itena izanen, zuk erabakitzezu nola nahezun kantua, ze estilo nahezun da hori dana. Orduan, ba, pixkat horrekin lotzet liburua. Ba, kasu honetan, Kirmen Uriben bitartean heldu eskutik liburua esango nuke. Gehien bat, bueno, nire diskon nota paper solte batean bere pasarte bat edo bere olerki bat erabili nulako. Eta kasu honetan, ba, asko guzti zaitelako musikatzeko dazkan olerkik edo nola idazte. Kasu honetan, Filosofia en la calle liburua izango litzake. Kasu honetan, jartzeizue bizitzako egoera bat, eta egoera hortan filosofo bakoitzak ematizu nundika nola atera edo nola jokatu egoera bakoitzai, eta irutze zait, ba, etxaia baldin bada, ba, kasu honetan nola jokatu edo nola zehatu ingo nukela. Orduan, ba, filosofia en la calle. Ba, kasu honetan, Karmele Jaio aitaren etxea izango litzake. Egia da, bastante gustatu zitzaiala liburu hau, oso engantxauta honitzala, eta gehien bat, ba, bueno, ikusteko ere bai gaur egungo emakumek, ba, ze garrantzi dakaun, eta erakuste egulako, ba, bueno, bala, lehenoko bizimodua tikan at gaudela eta zerbait balio dela. Aitortu berdet, lehen gaztetan ez zitzaia labate gustatzen irakurtzia, ze iritze zait, derrigortu ite zibuela hor behartutako jarduera bat zala. Gaur egun irakurtzet, ba, pixkat despejatzeko edo beste egoera batzuta edo errealitatetik kanpoa dagoen bizimodu batea joteko. Kasu honetan lehen aipatueten bezala Kirmen Uriben pasarte bat kantatuko ez. Nota paper solte batean izena, nire diskon aurkitzia dakazuela kantua. Eta bueno, utxai joa. Gogoratu etxera luze gabe deitzea, kaina bera luzeak mugitzen ikustea. Nola egin duzu Xabierrekiko distantzia narratiboa lortzeko? Baira, esango nuke, Xabi Ugarte dala niago nina izena bainoan. Xabi Ugarte da umea, da behar badan ere baitan dagoen Lander Garro autentikoena, eta jendeak ezagutzen duen Lander Garro da ezinbestean, ba, bizitzan aurrera egiteko, ba, maskarak jarri behar izan dituen Lander Garro. Ez? Esate baterako, netzako gauza bat oso oso garrantzitsua da, Xabi Ugarte dela asko zei lotxatiagoa nina izena baina. Eta nik askotan esaten duen jendeari, ni oso lotxatia nahi zela, eta jendeak ez ditxin izten. Esaten duen, ni oso lotxatia nahi, jendeak esaten dut, baizea, zuz izango zea, ez? Eta esango nuke berez nina izela Xabi bezain lotxatia eta agertzen izela Lander bezain lotxagabea. Adibidea jartzea datik, baina, bueno, ematen da fenomeno hori, ez? Xabi Ugarte dela ni maskadari gabe. Zentzu horretan esango zenuke liburua terapeutikoa izan dela? Ba, nezako idaztea terapeutikoa da 100%.
Horentxeretan nahi nahi irakurtzen Rafael Txirbesen memoriak eta momentu batean beak esaten du idaztea dela etengabe setioan dabizkion galdere irantzuteko modu bat, ez? Eta oso ondo lotzen da hori bere momentuan Xabier Montoiari entzunion beste ideia batekin, zala idazleak ez duela gaia aukeratzen, gaiak aukeratzen duela idazlea, ez? Eta nire kasuan argitagarri horrela dela sentitzen dut. Gaiak hor dauzkat, ez? Etortzen zaizkit trumilka galdera moduan eta galdera horiei erantzuteko modua da liburu idaztea, orduan. Nik ez dut kontemplatzen terapeutikoa ez den idazteko modu bat. Zure ertzetaraino joan behar izan duzu idazteko? Bai, beti. Beti. Osa nik idazten detenean, jute naiz sakoneraino, eta saiatzen naiz han sakonean dagoen hori eskabatzen, eta hortik ateratzen libururako materiala. Zerbaitek piztu zizun liburu hau idazteko gogoa? Zerbaitek. Ez dira esango nuke, liburu hau betianik bultaka izan duen liburua dela. No, 1987tik bultaka izan duen liburua dela, ez? Eta behar bada aurreko liburu guztiak izan dira distrakzioarik eta bat liburu bidazeko. Hau da, nire liburu handia dela badakit, ez? Ez tamainagatik bakarrik, nahiko liburu lodi atera zait. Baina kontatzen dudan pasarte traumatikoetako bat, dalako nire bizitzako pasarte traumatiko importanteena, ez? Eta horrean, ez zaiti iruditzen hori baino importanteagoa ezer egongo denin nire bizitzan, ez? Bueno, gero etorriko da, ez? Gertuko jendearen heriotza, eta bar, ez? Eta hori oso mingarri izango da, behin hori, nolait ere, bizitzak naturalki dakarkizun gauza bada, ez? Eta bizitza guztia ematen duzu horretarako prestatzen. Baina liburan agertzen den horretarako ez nuen nire liburua prestatua. Eta horrean, iruditzen zait hau dela nire liburua eta zentzu hortan gertakarietan alik eta sakonen bilatu behar izan duela idazteko. Oin ari naiz irakurtzen bat de Las Siete Hermanas. Orain ari naiz con el cerebro de pan. Aita batek adoptatu ditu sei alaba eta banaka-banaka, bueno, direz azpi liburu uste dut, banaka-banaka kontatzen ditu liburu alaba bakoitzaren bizitza. A ber, janarin bidez, osasuna lortzeko eta horrela. Belokotone de la viña, hasi naiz irakurtzen orain. El dinero nos da la felicidad. Bueno, izen gaian ez oroitzen, baina bueno, gustukoa dut novela beltzeko gaiak eta horrela. Neska batek arrautzen du diru poltsa bat eta galdera da entretu behar duen edo ez. Ni liburua, paperazko liburua, bai. Paperezkoa. Paperezkoa, oraindik ez naiz ausartzen ibukakin. Gaur egun gehiago erabiltzen dut ibuka. Bueno, ez naiz horrela teknologi berri ez berri hauetako la zalea, eta nahiago dute liburua. Bagitzez erosogo eta neri paperan usaila, papera horriak aldatzea, ikusi zen bageratzen den bukatzeko, hori maite dut. Tentatzen dit, ez, uste dut agitzerreixa dela, baina, bueno, komoda, eroso omen da, eta baina nogain dikan ez nahi zausartu. Ba, erostezutasuna gatik, eta gero aurrak igual ditut ezakinu, momentu bat daukat, hor dut kotxian ematet eta irakurtzet, ezakit. A ber, elektronikoa ez nahi zausartu egitera, eta, bueno, liburua gustatzen zait. Gela, arratxetan gehien bat gustatzen zaite bilatzen dut hor nire momentu etxoa. Ohera joat sartzen nahi zenin. Hor lasai ederri nire momentua da eta hor gustora. Nire gela, logelan, guatzean. Sofa. Arratxetan guatzean, do piztinan, do balkoian eguzkitan edo zenekutan. Esalan, egunez. Ez da gaur bat gau ez egiten detenan, egoet egunan tartetan egin. Beldurrezko bat agian, ez ezkit gustatzen, beldurrezko... Ez da pelikulak, ez da liburuak, agiz beldurtia nahi. Historiakoak doela, kostatzen zait. Ez dakit, ezke gehienetan hartzen dut liburu bat, liburutegira joaten naiz hartzen dut, eta gehienak akautzen dut. Ba, poesia, poesia hartzen dut dela, gehiegi gustatzen.
ni irakurtzeko beti presnago, ere aukera dukazu ez bazizu gustatzen ez bukatzia. Osa, ez denak irakurtuko dituzke, printzipioz. Badago liburu honetan pertsonaia bat, zentrala dena Xabierren bizitzan, adiskidea da, eta hasieratik dago, eta txirikordatzen da liburu osoan, eduki guztian iaia, emakumezkoa da, indarra hundikoa, nortasuna hundikoa, Ana Arriaga du izena, bera. Bueno, Ana Arriaga da, liburuan behar bada zailena, sortzeko zailena izan den personajea. Personaje guztia daugate bere mekanika eta bere logika eregitzen dituzunean. Naiz eta personajea errealitatetik ekartzen dezun, liburuan agertzen diren sekuentzia guztiak azkenean, sekuentzia guztiak gezurra dira. Baitare esaten dugunean, liburu bat autobiografikoa dela edo niaren literatura egiten dugula, ezin dugu ahaztu kontakizun badela, alegia artefaktoa dela, ez? Programa honen izenak oso ondo adierazten duen bezala. Eta zentzu horretan, tokatzen zaizula dena eraikitzea, ez? Eta Anaren personajea da behar bada personaje onenetakoa, liburukoa, dalako personaje harrigarriena, ez? Dalako personaje bat harritzen zaituena. Eta bueno, nire nortasunetik urrutien dagoen personajeetako bat izan da, niretzako eraikitzea oso zaila izan da. Eta beraz, idazten ari nintzenean, gehien sufritzen dituen momentuak horiek ziren, Ana sortzeko momentuak. Baina bueno, oso personaje maitatua da, eta bueno, oso harro nago, personaje horrekin pasa izanaz nire bizitzako parte handi bat, eta liburuan daukan tokia izateaz. Has gaitezke berriro, hori da liburu honen hasieran dagoen aipuetako bat, zer erantzungo zeniokezuk horri? Hori atxagak egiten zuen galdera zen, ezen bat bidera hasi gaitezken zerotik, ez? Gariren ahotxean. Ba, nik uste oso galdera polita dela, oso galdera, bueno, ez da egitez, filosofikoa eta abstraktua da, baina esango nuke egunero hasi gaitezkela zerotik. Eta hor bat zegoen Bertrand Javiernet, Javerniren pelikula bat, ez? Nola, hoi empieza todo, zakomazo zagotu izala, eta horri egiten zion aipamena, ez da? Egunero, hasten gara izan ere, ez? Zerotik. Egunero hasten gara, eta nik uste bai, ez? Askotan hasi gaitezkela zerotik. Aspaldiko partez, Juan Luis Landa egile ospetsuaren euskarazko komiki bat irakurtzeko aukera daukagu eta bere jarraitzaileek poz handiz hartu dute. Marrazki ederrak eta gertuko historia bat. Kantu bat, bizitzaren azken fasean dagoen amari egina eta eraberean, nagusituz doazen beste ama eta aita askori ere. Mikel Etxabururen azken poema liburua maitasun ekintza bat da. Fikzio zientzian aintzindari izan zen egile britainiarraren ipuin liburu honetako atariko narrazioan, sekretu batek markatuko dio bizitza protagonistari. Josemari Berasategik itzuli du euskarara. Milan Kunderari irakurri nion behin, eta orain dela gutxi bait ere Rafael Txirbesi, idaztea dela ezkutuan dagoena ateratzea, sekretuak aireratzea. Eta egia esan, ni idazten hasi nintzenetik, hori egin nahi izan dut. Esan da ez dagoena esan. Zene eta esan da dagoena esateko, zetarako idatzi.